Aberreguna da. Euskotarren aberria Euskal Herria da. Gure nazio proiektuak errosendoak ditu. Ibilbide historiko luze batetik gatoz, urrutitik gatoz eta urrutira goaz. Baina sendotasuna printzipioetan oso komenigarria da, ez despistatzeko eta ezegonkorrak diren garai hauetan sustraiak sendo mantentzeko gure herria. Gure posizioa antiimperialista da, gure oposizioa OTANen aurkakoa da, gure posizioa gerraren aurkakoa da. Oso pozik gaude, alai gaude. Gaur ere gutaz hitz egin dugu. Gu gutaz hitz egiten dugu, eta beste guztiek gutaz hitz egiten dugu. Un país que hace patria para todos, un país que defiende que es vasco y vasca todo aquel que vive y trabaja en este país. ¿Cómo no vamos a ser el futuro de este país? No aspiramos a estar por encima de nadie, aspiramos a construir una patria, un país, una nación justa, honesta y que le dé a la gente un trocito de seguridad que le permita ser más feliz. Altajo, irabazi arte, gora Euskal Herria sozialista, gora Euskal Herria askatuta, gora gutarrak.